Alberto Agirre abesbatza. Egunon eta ongi etorri denoi. Elizako abesbatzatik sortu zen Alberto Agirre abesbatza 1982 urtean. Pio Ubizi izan zen lehenengo zuzendaria eta hark bere irakasle izan zenaren omenez jarri zion taldeari izena. Urtero utzik egin gabe, suaren inguruan San Juan zortzikoa eta azken urteetan ere, baita Angoaingo ere eserkia abestuaz, han izan zaituztegu goiko plazan. Naiz eta orain, holtzaren gainean talde handia ikusten duzuen, partaidetza txikiagoa izan danean ere utzik egin gabe han izan dira festetan parte hartzen. Besteak beste, San Juan bezperako saldean ere beraiek kantatzen dute. Pentsatzen jarrita, zer bultza dezake pertsona batek abesbatzako partaide izateko pausoa ematera? Abesteko gogoa. Abesteak barruko zenbait korapilo askatzen dute dizkigu, bai esango nuke. Zeinan libre sentitzen den bat abesten, gozamenean murgilturik denean, ezta? Eta bigarrenik, taldean lan egiteko erakarpenak bultzatuta. Ez pentsa taldean egiteko gaitasuna edozeinek duenik, eta gaitasun hori ez duenak ez daki zer galtzen duen. Ez da erraza, 30 urtetik gora elkarrekin pasio bat dela medio lanean jardutea. Hori elkarrenganako errespetuz, empatiaz eta elkarri lagunduaz bakarrik lor daiteke. Eta zuek lortu duzue, eta nola. Ez dago gizatalde lotu batek, herri sendo batek garaitu ez dezakenik. Zuek zarete gainerako guztientzat eredu. Beraz, mila esker, talde eder, eta mesedez, egizue hola gain txistulari bandaz, hobekien egiten dakizuen hori. Mendigo itzaleak.